Eskerrik asko gaur ekitaldi honetara etortzeagatik. Berreskuratzeko lanean dihardu zuen talde guztioi. Eta noski Arantzadi Zientzia Elkarteari prozesu guzti honetan egiten duen. Guztion artean gaur hemen obiratu ditugu 24 pertsonen gorpuzkinak. 24 gerran desagertutako 24 pertsonen gorpuzkinak. Haietarik 3 identifikatuak eta beste 21 identifikatu ezin izan ditugunak oraingoz. Gaurko ekitaldiarekin amaiera emango diogu beraien desobedientziarekin hasi dion prozesuari. Hau da, ahanzuratik, desagertu izatetik, ahanzuratik, memoriara, gogora ekarriko ditugu. Eta gaur, gure herriaren memoria demokratikoak izan merezi duten lekua eman dugu. Ahazturatik memoriara ekarri
ekarri ditugu pertsona guzti hauek, eta gure herriaren memoria demokratikoan merezi duten lekua eman. Eta horrekin batera, pertsona hauek gogora ekarriz, oraindik